Krisialdi ekonomikoak ahulenak kolpatzen dituela behin eta berriro salatu egin dugu azken hilabete hauetan. Agerikoa da, krisiak eredu kapitalista duela oinarri, finantza sistemaren desauratzea ahalbidetu duten hazkunde politika jasangaitzek eragin dutela. PNV-ek, PSEek, UPN-ek eta PP-ek bultzatu duten sistema neoliberal honen diktadurapean heldu gara egoera honetara. Eta krisi honetako ondoriorik lazgarrienetarikoak etxe desjabetzea pairatu duten pertsonak dira. Krisialdiaren hasieratik 9.000 lagun baino gehiagori kendu egin zaio etxe bizitza Hego Euskal Herrian. Horren berri ematen diguten datuak nahiko argigarriak dira. Aurtengo lehen hiru hilabeteetan bakarrik 978 etxe desjabetu dira Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan, justizia auzitegi nagusiaren arabera. Nafarroan berriz, hipotekek kaltetutakoen plataformak 370 desjabetzeaz hitz egin izan du iazko datuak aipatuz. Guztira, krisia hasi denetik, 1.300 lagun etxe desjabetu dituzte herrialdean. Agerikoa da gorakoa doazen datuak direla eta ondorioak gero eta larriagoak izango direla. Etxe desjabetzeak oso errealitate gordina dira. Mozkin handiak izan arren laguntza ekonomikoa jasotzen dituzten bankuek, hipotekari aurre egin ezinean dabiltzan herritarrak kale gorrian uzten dituzte. Utsik dauden etxe bizitzak pilatzen dituzte jatorrian zuten helburu sozialari traizio eginda eta hori guztia gutxi bailitzan, finantza erakundeen kontabilitatean aktibo toksiko gisa azaltzen dira, irizpide espekulatiboen arabera baloratu izan direlako. Egoera honen aurrean, argi izan behar duguna etxe desjabetzeen arazoa ondorioa besterik ez dela, etxe bizitzaren afera globalaren baitan aztertu beharrekoa. Eta egoera larri honen aurrean, zer egiten dute Urkulluren PNV-ek, Lópezen PSE-ek eta Basagoitiren PP-ek? Ezer ez, beste alde batera begiratzen dute. Arazo larri hau, haiekin zerikusirik ez duelakoan, etxe desjabetzeen eta desjabetuen aferra, herritarren eta finantza erakundeen arteko konponbide pribatu soil batera mugatuko bailitzan. PNV-ek, PSE-ek eta PSE-ek ostrukanena egiten dute. Eskutatu egiten dira, beste alde batera begiratzen dute, ez dituztenean zuzenean babesten, etxe desjabetzeak. Bankaren adizkide diren hiru alderdi hauek, haien alde jartzen dira, etxea lagatzera behartuta dauden milaka pertsona, babesgabeei bizkarra eman da. Urkulluk, Lópezek eta Basagoitik bankuentzako laguntzak dituzte lehentasun. Milaka milioi euro txertatzen dizkiete haien kudeak eta lasgarriaren ostean onbideratzea behar dutelako. Aldiz, erabateko ezintasuna agertzen dute desjabetuen arazoari irtenbide duina bilatzeko. Akaso areagotu egiten dute ere. Kutxabankek proposatutako etxelan edota Eusko Jaurlaritzaren bitartekaritza zerbitzuaren moduko neurriek banka erakundeen erantzunkizun etikoa zuritzeko baino ez dute balio, ez baitie inolako konpromisorek eskatzen. Era berean, Euskal Herria Bildutik ohartarazi nahi dugu oso larria dela Kutxabank osatzen duten hiru kutxek etxe desjabetzeak gauzatzea erakunde publikoa izan.